Aktibotasuna eta pasibotasuna detektatzen iretzako izan da zailena. Zertan oinarritu izan, ba, ikusta ekintzan agusiak nork egiten dituen, eta ekintza gehien egiten dituena. Eta pasibotasuna, ba, ean nork erakusten du historian zen menpekotasuna, eta nork ez duen erabakitzeko gaitasunik, edo erabakitzeko bestearen bultzadatzoa behar duen. Ikusten dugu, emakume irazleek aktibotasunari dagokionez, ba, 80ko hamarkadan parekidea bada, gaur egun erabaki dute, ba, neskak protagonista izateaz gain, aktiboak izango direla. Gizon idazleen kasuan ere hori ematen da, edo datuek hori berrasten dute, baina ez da llegatzen emakume idazleen datuetara. Eta pasibotasunean, ba, joera igual ez da aktibotasunari, aktibotasunarekin alderatuta, bezain positiboa edo.